Ba, ez da ginek. Horregatik gari nahiz, planteatzen eta ba, ez dute praktikan gehienok edo asko horrela egiten dugu, horrela iazten dugu. Baina ez dakit hor badago laino moduko bat, ez dakit sufrezko laino bat edo zer debekatzen duen, edo zer muga dagoen, ez dakit. Amar urte dira hor prestizien txapakote ospetsuaren ba, gertzaerak eta epaikitan ari hemen, alako txapapote bat bezalako bat dago orain di gure urgainetan, da ez du, txapapote hori nork egin du, ba, inor impersonala hor dago, baina ez da egite, badino di, hizkuntza iraintzen ari garela ba, impunitatea esaten dugunean, edo evidentzia esaten dugunean, gero bazoa ze unibertsitatera, nik iztako unibertsitateko inarreman onteri, baina edo zein unibertsitateko espezialitatea esaten dizu, ba, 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 efikazia, defizientzia, defektibitatea eta gauza ezberdina dira. Eta euskaraz bagatoz da, eragin da, eraginkortasun asmatu ditugu, ezarraz ezateko. Da, zergatik ez da gure hitza efikazia, efizientea, hoi gure hitza dira, ondare komuneko hitza dira. Da, ez onartzeagatik, da, ondare komun hori oinarrizko konzeptua dira gainera, ba, asmatzen ditugu hitzberdiak eta erabaten ditugu beharrezdian tokira, eta azkenean, ba, langile bat izan daiteke eraginkorra, baina izan daiteke ez efizientea. Orduan, zergatik egiten dugu hori? Hori salatu egin behar da, garaia da salatzeko.